Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Donostian gara gaurko honetan. Donostiarra Kai Arriba Amenabar banderak izango ditugu jokoan. Eta egun bete-betea dute hemen, alde batetik veteranoen estropada eguerdian, aurrezka ligako estropada, orain arratsaldean Euskotren eta Euskolabel ligetako estropada, antolakuntza aldetik Donostiarrentzat, erantzukizun handia, baina bestetik egun batean karga asko eta bestetan lasaiago, horien izaten dute klubek antolaketa lanak planteatzerako garaian. Ikusmina, izugarria, besteak beste Donostian gaudelako. Estropada eremua ez da kontxakoa, irailekoa, orduan 2 luze izaten dira, gaur 4 izango dira, 4 luze eta 3 ziaboga gizonentzat, emakumeentzat 2 luze eta ziaboga bakarra. Baina, esan bezala, kontxean eta gaurkoak badu, xarma alde hortatik, aurreko urtetan ere, izan da, hemen estropada ikusgarririk, eta gogoratuko dugu, orain, apal xamar dugun Urdaibai, aurreko urtean, 2018an hemen garaile izan zela, eta baita ere, asteburu honetan jokoan izango den beste estropadan ere, Castro jokatutako CaixaBank estropadan. Haue dira, atariko datoak, orain hitz egin dezagun Ibon Gaztañazpirekin estropada eremuari buruz, eta naturak gaurkoari begira ekarritako baldintzei buruz. Arratsaldeon, Ibon! Baita zuri ere, Mikel. Bueno, oporralditxoa izan dugula, aprobetxatu dugu, etorri gara indar berrituta, nolako gorputzaldiarekin gaurkoari begira, eta batipat gaur estropada eremuari buruz, zein itzi duzu? Bueno, nahikoa esan duzula, Donostian gaudela eta ona etortzeak beti izaten duela, berezitik ere izaten duela. Galiziara joan aurretik izaten dugu, Galizian gauza asko gertatzen direla, baina baita Donostian ere estropada eremu honetan. 4 luze, 3 ziaboga, hemen ipar-mendebaldeko haizeak, itsasoa beti jotzen duenean, eta asko moduzko itsasoa denean, hor beti izaten da, akuarion inguruko kale hori lehenbizikoa zuloa bilakatzen da, gaur ipar-ekialdeko haizea izango dugu, horrek nik uste ipar horrek gauzak berdinduko dituela, baina beste datu batzuk ere bai, Mikel, mareak bizitzen ari dira, aste artean dugu ilergia, korronte askoko eguna da, ura behera, marea erditan, eta hori batetik, iruditzen zait, lantzagiro pixkat ere jarriko dela, arratsaldeak aurrera ginela, eta bestetik, orain kaian eta ikusi dugu, mugimenduak, kluetan, mugimendu esanguratsuak, zenbait trenirutan, 7. jardunaldia, ligarenak gaur beteko da, eta begira. Eta hemen pantailan datuak, hori da. Alde batetik haizea. Hori itsasoa horrela mantenduko da, beti hemen ondoko itsaso ipar-mendebaldeko izaten da, eta haizearen vektore, gezi hori, ekialdetik den bitartean nahiko berdinduta egon daiteke. Hori pixka bat, mendebaldera jartzen bada, lehenbiziko kalea iruditzen zait. Litekena da. Lekeitiorekin batera. Pronostiko batzutan ikusi baitugu movimentu hori. Arratsaldeak aurrera eginala. Ura bera, marea erdiak, urak bizitzen, eta historikoki, estropa ere monetan, diferentzia handiak izan du. Argi gaurko egunarekin ere, esango dugu. Bueno, itsas gora eta itsas bera, hor dituzue datuak, 3 eta 8 minututan izan dugu Maria Goian, eta Beian 9 eta 10, beraz, beruntz, eta honek nolabait beti ematen dio bultzada olatuari eta estropada ere honetan areta gehiago igo. Hori da, eta korronteak ere ipatu ditugu, eta hor 2 punta ikusi ditugu, oraintxe bertan katamarenetik hartutako irudietan, eta lehenbiziko kalean, hor, 20 minutuetatik, ia 6 minutu, 7 minutu, hortxe, akuarioneko zulo horretan, egin behar izaten da arraun, eta berriro esango dut, giroa pixka bat nahazten bada iruditzen zait, lehenbiziko kalea batez ere, barruko kale hauek, zulo eta zulo madarikatu bihurtu daitezkeela. Bueno, guazen itxasaldera, horri buruz eta aurrez kaialdean protagonistekin hitz egiten jardun denean, nolako gorputzaldia eta nolako goraberak aurkitu dituen hor, eta horretaz hitz egingo digu beti bezala Sara Gandarak besteak beste, Galiziako arraunlari batek izandako goraberari buruz, Benigno Lojok kamioi gidaria bera, istripu bat izan zuen atzo, ondoago, baina saietz bat kilikolo, bizkarrezurrare ikututa, seguru horri buruz eta beste kontu batzuk tarteko dituela, prest izango dugula. Sara Gandara, arratsaldeon, aurrera lankide. Baita zuri ere, Mikel, Ibon, ikusentzule, bai, hasteko eta zuk aipatu bezala, hori, Benigno Lojo kaboko arraunlariari animo guztiak bidali nahi dizkiogu hemendik, izan ere, hori, istripua izan du aste honetan, istripu
larria izan zitekeena azkenean susto batean gelditu da, eta beraz, berari animo guztia, Kaboko bere taldekideek esan digutenez ondo dago, saietza apurtuta hori bai, baina ondo, eta zaintzen berriz ere lanerako prest izateko. Eta bestetik, gaur ere esan nahi nuke, Cristian Garma patroiak debuta egingo duela Santurtzirekin, eta beraz, sorterik onena opa nahi diogu berari baita ere, gerozeago bere hitzak entzuteko aukera izango dugu, eta esan bezala uretan gaude, beti bezala, hemendik ere uretatik bertatik protagonisten hitzak bilduko ditugu, momentu honetan, egia esan nahiko bare dago, mugimendu pixka bat badago, ontziak albotik pasatzen direlako, ez da, baina itsasoa nahiko bare dago, haize pikin bat ere badaukagu, sargori dago, eta argi, arratsaldeko 8 aldera edo, ekaitza iragarrita dagoelako. Ikusiko dugu gero bustiko garen edo ez, baina edo nolareku hementxe gaude zai, arraunlariak lanak bukatu bezain prosto, eurekin hitz egiteko, eta gero bai joango gara autoritateen ontzi horretara, elkarrizketak gehiago egiteko, Mikel. Ederki bazara, bien bitartean hemen, arraunlariak, ontziak uretaratzen, eta gaur ontziei buruz, azpimarratzeko albistea, Oriotarrek traineru berria estreinatuko dutela, eta testetan eta ondo, beste klub batzuk ere hartu dute traineru hori, Amilibiaren traineru berri hori, ez diote oraindik puntu hartu eta ez dira ausartu, eta Salsamendik bai, eta hori beste albiste garrantzitsu bada gaurkoari begira. Bai, izango ez da, eta horrek Mikel beste nire ustez adierazten du, talde honek daukan konfidantza, alegia. 7. estropadan, 7. jardunaldian, liga jokoan denean, bete-betean, traineru aldatzeko konfidantza behar du, eta hori aidan ez, gainezka dauka horiok, eta esan dezagun, traineru berria eta zaharraren artean diferentzia zein da, batetik, kaskoa denek berdinak izaten dute moldea bat eta bera delako guztientzat. Barrutik izaten dira, nolabait ere neurriak, aurrera xeago, kuadernak atzera xeago, eta gero, traineru hori doitu eta egokitu egin behar da, gutako edozoinek, edozein ofiziotan, edozein ogibidetan, bere gustoko tresna erraminta doitzen duen bezalaxe. Eta gainera, 13 mutil, 13 neska eta patroiarentzat. Dudari gabe. Hemen Hondarribiarrak, haien estropada atariko nolabait oiuarekin eta oiturekin, eta traineruaren kontura etorrita, nolabait ontzegileak, Amilibiak, gaur egun ontzegileen nagusia denak, eta halako prestigioa lortu duen gizonak, moldea bai, eta gero, nolabait entrenatzaile bakoitzak planteatzen dion eskaera, ikutua, kasu egin, eta gero hori klubean hartzen duzunean, hori auto berri bat hartzea bezala da. Egokitu, probatu, mutilek esaten dutena entzun, patroiak zer somatzen duen aztertu, hori dena mai gainean jarri behar dute, parteide guztiek. Eta haien artean hitz egin, da gero, erabaki hartu behar duenak, noski, erabaki entrenatzaileak. Hori da, eta gero, artizaua bezala, trainerua landu egin behar da. Alegia, tostaren bat mugitu behar da, neurritan jarri behar izaten da, toleteak aurrera zeago, atzera zeago, tostak, hanketako tosta, ipurdiko tosta, eta baina ontzigileak dioen moduan, eta hau ala da, kaskoa berriro esango dut. Beti, bera da, moldea, berbera baita, hor diferentzia bakarra da, barruko kuadernak, kostileak, aurrera xeago edo atzera xeago eskatu, hori entrenatzaile bakoitzak erabakitzen du, eta gero hori, esan duzun moduan, nola landu, nola egokitu. Bueno, guazen emakumeen ligari buruz, lehenik eta behingoz, azter dezagun nola dugun zelkapen nagusia Euskotren Liga, gaurkoan 5. jardunaldian sartuko gara, Oriok 2 bandera irabaziak ditu, baina garaipenak 3 beste jardunaldi batean ere garaipena lortu zuelako, hain zuzen Koruñako 2etan eta gainera errastasunez, baina badakizue Koruñan 2 egunetan bandera bakarra izan zela jokoan. Beraz, bata da banderena, hor dugun ikurra banderari dagokiona delako, bestea puntuena. Eta puntuetan bai, hor zenbatuta daude 3 jardunalditako puntu horiek. 4 bider 3, gehi egun batean 2. postua. Bueno, eta esan dezagun, Arraun Lagunak txukun hasi dela baitaren, nolabait hor 2 multzo ditugu, Orio eta Donostia Arraun Lagunak, 15 eta 13 punturekin, Arraun Lagunak garaipen bat du, eta gero, 3. eta 4. Donostiarrak 7, Hondarribiak 5. Patroien zelkapenean, Euskotrenen sarian, Nade eta Agirre, 10 punturekin da,
abantaila polita du, Oriotarrak, Nerea Perezek 6, Andrea Astudillok 6, Inder Paredesek 2. Eta gaurkoari begira, kale sosketak emandakoa, lehen kaletik Donostia Arraun Lagunak arituko dela, bigarrenetik Donostiarra, beraz etxeko biak elkarren ondoan izango dira, hirugarrenetik Orio eta laugarrenetik Hondarribia. Bueno, Ibon, hemen helikopteroak eskaintzen digun irudi ederra, zer nolako balorazio egin dezakegu, liga honi buruz, liga honetan ikusi ditugun goraberak, Euskotren liga honetan. Bueno, orantxe Fernando Lopetegui realizadoreak adierazten dit agian momentua eta denbora badugula protagonistaren hitzak pantailara ekartzeko, eta uste du baietz, izango dugula aukera, eta Donostiarako arraunlaria ekarriko dugu pantailetara, Maialen Alkorta hain zuzen ere. Bueno, nik uste dut azkenan estropatik estropadara hobetzen ari gehala, azkenan hobekuntza margen hori daukagu ez, berez lehenengo aste horretan juntatu ginalako lehenengo aldiz, baina nik uste hori valorazioa positiboa dela, pixkanaka hobetzen goazela, eta espero dugu egiten ari gehan lanarekin hobetzen jarritzea. Abantaia ez daki, motivazioa bai, azkenan etxean gaude, hemen entrenatzen dugu eta gure jende azkenan hemen dago. Eta hori motivazio puntu bat ematen du, baina abantaia azkenean ez dakit. Estropadatik estropadara hobetzen joatea espero dugu eta lehenengo bi traineru horiei pixkanaka gerturatzen joatea. Baina ikusten dugu estropada batzuetan hor gertu ibili gehala, batez ere lehenengo luze horretan, eta esan dut bezala espero dugu pixkanaka distantzia horiek murriztea. Bueno, gora begira, Donostiarrak, hemen kontua da lau bakarri direla, eta hor postutan gora egitea oso garesti dagoela, Ibon, oso garesti. Hori da, eta bestetik, argi eta garbi liga, bitan zatituta ikusten dugula, goitik Orio eta Arraun Lagunak 2 puntuko aldearekin, eta atzetik ere, 2 puntu baino ez, Donostiarra eta Hondarribiaren artean. Bueno, hortxe dira lau traineruak. Eta mugimendu pixka bai, hor ikusten. Hondirik ez, eta barra, mugimendu pixka bai. Bandera txuria erne, semaforo keiukaria dugu. Gorria erne, bai, berdea! Hasi da estropada. Eta hor ditugu lanean, lau Arraun elkartetako emakumea. Momentuz, Arraun Lagunak eta Donostiarra, lehen bi kaletatik doazenak errentatxo hartuta. GPS-ak azkar markatu digu zuloa, ikusi, orain Donostiarra bigarren segundo batera, Orio bira eta Hondarribia minutu erdiko tartean, 3-4 segundoko atzerapenarekin, etorriko da bere onera hori. Iruditzen zaite oso azkar edo bestela, Hondarribia lehen aipatu dugu agian zuloa, baina estropada eremuan korrontea, zerbait izango da. Garrantzitsua gainera, zeren kaltea, 3. eta 4. kaleari begira dago, ez? Nire ustez ez, ura behera doa, marearritan zeinen garbi ikusten dugun hemen normalki urak sartu, uarte aldetik bezala sartzen da, eta ura atera, zurrunbiloa, akuarium paretik. Hortik, ulertuko nuke, zera hori, diferentzia handi hau. Ira Hondarribia. Hemen gauza asko gertatzen dira, egun honetan, Bai, toki biurria da. Oso biurria. Kontxako estropada klasikoan ere, badakigu hemen akuarioneko irtera hontan, puntetako buelta hontan, zenba sorpresa, zenba gora bera. Zenba gertatzen diren. Asko. Eta askotan, Mikelo, gehienetan, ipar-mendebalde garbia ez baldin bada, gehienak irailean, 3. eta 4. kaletik etortzen dira. Uarte ingurura bezala jotzen dugu, normalean. Hemen hori jotarren aurkezpena. Zabaleta prestatzaile. Patroilanetan, Nade eta Agirre. Aldaketa desente egin da, pasaden igandean, bandera irabazi zuen kuadrilarekin alderatuta, nire kontutan 6, besteak beste, estriborrean Sandra Piñero ikusten dugu, hanketik Nerea Badiola ere bigarren postara ekarri du, eta gero ohiko aldaketak. Udane Oioz, Izar Otxaniz, estriborrean. Olatz Ortega, estriborreko hankekoa kanpoan utzi du, eta orain arteko 4 estropadetan titularra izan da. Bagorrean ere bai. Bueno, aldaketa bek urte osoan ari gara sumatzen, Santi Zabaletaren taldean.
Agian azken orduko egoera fisikoa edo gora beratxoren bat, ondo ezen bat. Itxasoa ere bai, ze itxaso onden askotan duda izaten da, eta itxaso hortara arraunlari batzuk beste baino bete egokitzen dira, bueno, hortik ulertu daitezke aldaketa. Begira irudiak, barne lineatik adierazi didate, Hondarribiaren irteeran gertatutako. Begira, Hondarribiarra lanean hasi, eta bapatean gelditu, ustez ezeskoa zelakoan edo, eta ez dakit? Segi egin behar? Ez dakit. Hori esan didate lankideek behintzat, eta hor da irudia. Bueno, hause ikusi ez genuen. Gero argituko dugu. Bueno, behar bada litekena da, baita ere, hasieran egiten duten txampa horietako bat edo, ez dakit. Baina, bueno, gure teknikariak erne ibiltzen dira, eta irudi hori harrapatu dute, eta gu horretarako gaude hemen. Gure begiekin eta kamera guztiekin hartutako hori zuei eskaintzeko asmoarekin gara beti. Argi dagoena da, Hondarribi erabat atzeraturi dugula, Orio orain etorri da Donostiarraren parera, eta arraunlagunak lehen kaletik aurretik da, hor duzue. Garbi. Hor, iruditzen zait, hasieran gero jarraitu beharko dugu, ondorengo txandetan, baina korrontearen kontuak izan daitezkela. Eta hemen zeinen garbi ikusten den, begira, olatua nola sartzen den, estriborretik pasai alde hori, estriborretik bezala, eta hor arraunlariek ze eragozpen garbitzeko. Eta olatuak aipatu ditugu, ontziak hor behar bada zanbuluka bai, eta hauek jarri diote hor pestainatxoa ez da ibon. Pestaina jarri diote, bai jauna. Eta hor begira, hor zenin garbi duten pestaina horren launa. Horrelako distantzia duen, altura duen olatu etortzen denean, nolabait ere hori desplazatzeko. Ez da ona, hor pasai aldetik bezala sartzen da, eta lehenbiziko kale horretan, punta libratu ordurako, asko sufritzen da. Bueno, hor olatua, une horoko olatua hor bekaldean duzuena da, eta goikaldean agertzen dena bataz besteko. Ia trabe sartzen da, begira Oriok arraunlaria, arrauna aldatuz, estriborretik joan, eta laborretik hartzen. Hala iruditu. Oriok hartu dio neurria, estropadari. Etorri dira azken 200 metrotara, lehen luze honetan. Eta Donostiarra ere, oso erantzun polita ematen gaurko honetan, Ibon. Bai jauna, eta galdu duena esango nuke, hor puntetan galdu dela, eta orain eusten, Berriro esango dut, iparreki aldetik sartzen den, olatu, segidako hau, oso amorragarria dela arraunlarientzat. Oso teknikoa, egun oso teknikoa da gaurko. Ontzi bat ia, hori da, Donostia arraunlagunaken errenta, Andrea Astudillo, patroi lanetan, zierbenakoa da, bera, baina Donostia arraunlagunaken patroia. Neska harin eta alai askua. Ea ziagoa, abizua bikiri. Orio nahiko estu badoa. Bai, hori hobea, hasi da. Bueno, Zabaltxo aukeran, helikoterotik. Bai, Donostiarra, bai, arraun laguna, begira Donostia noa joan den. Hori bai, Zabaletik. Donostiara ikeragarri Zabaletik, eta hori aurretik irteran, bai. Hori aurretik irteran. Donostiarra galdu du. Ikeragarri galdu du Donostiarrak ziagoan. Orain, Hondarribia, 18 segunduko atzerapenarekin. Orioren denbora 5:47, arraun lagunakek 5:49, Donostiarrak 5:54, Hondarribiak 6:06. Hemen Hondarribiarra. Quitamos los miedos, Se puede, equipo. Se puede, equipo. Vamos todos por detrás, Nos vamos con todos. Une oro, trainerua, saltoka bezala. Gogortzeko oso zaila da gaur kanpoan. Iruditzen zait Orio estriborrera datorrela. Orioren abantaila gora doa, 4 segundu. Donostiarra erori eginda, 11 segunduko atzerapena. Begira, ziagoako denbora. Orio azkarrena, 2 segundu gehiago behar izan ditu arraun lagunakek, Hondarribiak 4, Donostiarrak 6. Ikusi dugu, oso Zabaletik eta horre bi traineru dira, galdutako. Ze diferentzia ziagoetan, arraun lagunakek. Erne arraunek olatu ederren bat hartu eta begira nola etorri den ia Orioren parera. Hor kontua Hor da, dago jokoa. ea orain zer egiten duten, norabidekin eta abar. Orain itxasoak garbi, hemen ikusten denaren arabera, estriborrera, bidaliko ditu,
Eta iruditzen zait, Arraun Lagunak bera ere, joango dela bigarren kalera. Ikusiko dugu. Hori nadeta, badakigu olatutan eginez. Orio, Arraun Lagunak Orio, ligan, Oriok 15 puntu ditu, Arraun Lagunakek 13, baina irabazitako hori, Arraun Lagunakek parian lan ona eginda lortu zuen. Begira, Astudillo, begira, Gina, Arraun Lagunak egina. Latza gainera. Bai, Gina. Gina, latza. Bai. Oso Joan egin zaiontzia. Berriro esango dut, iparrekialdeko egunabetan, itxaso handia ez, oso teknikoa eta patroiak, bultzakako indarra egin behar izaten du, eta hor garbi ikusi da. Orain ikusten dugu eragina, GPS-ean, pazientzia behar dela. Eta paborra ikeragarri, indartsua behar da, barrurako, etortzeko. 8 metro. Handik badago hemen aukera, olatu ederrak hartu eta izango dute posibilidade hori. Berriro ere aurretik jarri da Arraun. Parean dira, Donostiarrak 9 segunduko galera du. Hauxi izango da segureni momentua. Hor olatuan, segurazki. Baina, ontzia, begira patroia. Bultzakako indarra hori izaten da. Tirakako indarra, errezago izaten da patroiarentzat. Alegin bizia bai. Andrea Astudillo, hori orain estropadaren burua. Eta nahi kondo, zeharo ez zaio trabestu eta. Gira noruntzari diren joaten. Oriok Arraun Lagunaki, segundu bat, segundu bi. Donostiarra 12, Hondarribia 22-23. Hondarribiak esperientzia hondiko patroia du, Nerea Perez, San Juan Darrekin talde historikoan aritutakoa, baina oso urrutitik azten bazara, zaila izaten da gero. Gaur gertatu zaina gertatuta gainera. Bukaera polita ikusteko moduan izango gara, Bai, hala dirudi. Arraun Lagunak gerlari, meritua dute, gertatutakoa nolabaite bi luzetan bakarrik erabakitzen denez estropada, beste estropada batean agian erabaki horra litzateke, eta hauek oraindik horari dira, lehian eta hori horekin burruka bizian banderaren lehian sartuta. Eta orain Arraun Lagunak erabat estriborrera da. Erabat. Olatuaren norabidea baliatu nahian bezala. Nahiko ari gara ikusten, txanda honetan, Begira, hor zeinen naziak dauden urak. Haundiak ez, baina oso naziak. Aurretik tokatu dira une batez, baina hori ere burrukarako da, nola ezpa. Oin zuluan. Donostiarrak 11 segundora, Hondarribia 26, ze estropada gogorra. Liga honetako bi traineru indartsuenen artean Orio eta Donostia Arraun Lagunaken artean. Orio olatuan hor, eta orain Arraun berriz. Anorillo. Bai, orain olatuan Orio. Anorillo. Eta Arraun zuluan. Ola ibiliko dira, batek hartu, besteak hartu. Olatua lehenago iristen zaio Arraun Lagunaki. Olatua baborretik sartzen baita. Orain lertzera, Jaretik atzera eta lertzera denak ere. Karagarria, ze bukaera polita. Hirugarren garbi Donostiarra, laugarren Hondarribia. Ez da bukatu, Hori aurretik da, baina olatu batek alda dezake hemen estropada. Orain Orio, olatu Arraunek utzitakoa. Begira Arraun orain. Diferentzia hor da, 2 segundutan. Olatuari eusten dionak, horretxek izango duen aukera ona. Juan Tzaio Arrauni olatua. Juan Tzaio eta Orio. Orio 2 segundukin, Orio barrura. Orio. Bai Orio! Bai Donostia Arraun Laguna. Ikusgarria. Estropada eta Oriotaren garaipena. Donostiarrak ahí arriba, Amenabar bandera. Hemen da orain Donostiarra, bai Donostiarra. Eta handa Hondarribia orain. Hondarribia. Bai Hondarribia. Eta Jaun Andreok. Estropada ederra ikusi dugu. Brankaz gorabera batzuk bai Hondarribiak batipatazieran, baina poparian ikusi duguna bigarren luzean. Handia izan da, Ibon. Oso handia ere, oso estropada politan nire ustez, eta bukaeran begira Oriok ze abantaila lortu duen, behar bada, Ziabogan irabazi duen horrexekin heldu da, eta horrek eman dio bandera. Berriro esango dut,
estropada eremua benetan oso tekniko dagoela, ipar-ekialdetik sartzen delako haizea eta olatua, eta iruditzen zait, gero ere gaur abantaila eta diferentzia handiak ikusi ditzakegula traineruen artean. Eta popare giroa, eta ura beherantz doa, eta ura jetxiala, olatuak oraindik ere gehiago markatuko du, nabarmen gehiago. Eta bestea, ongi oraindik ulertu ez dudana, Hondarribiarrei gertatutakoa, niri iruditzen zait, bakarren batek pentsatuko zuela edo pentsatu duela irtera ez dela ona izan, geratu egin direla eta hortxe joan zaio. Estropada edo bintzat Donostiarrari aurre hartzeko aukera iruditzen zait, Mikel, orduan joan zaiela. Dudari gabe. Bueno, hemen helmugan argindarrarekin goraberaren bat izan da, eta denborak eta jasotzeko behar bada segundutxo batzuk joango zaizkigu, eta momentuz, ez dakit zara, elkarrizketak egiteko moduan izango den, behin-behineko denbora sorta bat ea lortzen dugun, printzipioz 11:24 hori jorentzat, eta Donostia Arraunlagunak entzat 11:27, Donostiarrarentzat gero 11:40, eta Hondarribiarentzat 11:56, baina egia esango dizuet, epaimaitik lapurtutakoak dira. Ekaitza ote dator, Mikel, argindarra joan denerako, askotan hori izaten da, Bueno. Estropada polita, ea Oriotarren hitzak jasotzeko moduan garen uretan. Eta oraindikan bideo finixarekin eta datuak aztertu egin behar dituzte. Eta ea pantailetan laizter zerbait ikusteko moduan garen. Hementxe dira, 11:24 eta 76 Orioren denbora, 11:26 bideo finixa errepasatu eta gero, eta 72 Arraunlagunak entzat, Donostiarrarentzat 11:40 eta Hondarribiarentzat 11:51 eta 26. Aurrera bazara Gandara, Garailekin. Nadet Agirre, zorionak. Eskerrik asko. Oso teknikoa, ez? Gaurko estropada eremua. Bai, egia da, 3. kaletikan, bagenekila salidan fuerte jo bergenula, azkenen bestek beixazek hemen lehenengo eta bigarren goltikan, eta, egia esan atzetikan hasita, hori izan da estropa, atzetik hasitakoa. Egia esan, ziabogan aurretik iritsi zaete, baina zuk esan berri dazu, hasieratik, erteratik, ikusi duzue aurrera zijoaztela Arraunlagunakekoak, ez da? Bai, hori da, eta gero horren, ez tekit, 20, ez tekit zenbat segundun Hondarribi gelditu inda, nire despistatu inaiz da, hasta fuera esan diet, eskerrak ez din kaso egin, da, hortxe, azkenen gor jungeaz, ikuste genitun bestiak aurre hartu iguela, baina, ondo indue. Bukaera zirraragarria ikusi dugu, Olatu hartu, besteak hartu, eta uste 2 segundoren bueltan ibili zaetela. Bai, hori da, izatezian xantik pinganiotikan, eta hori, azkenen gure helburua esan burua ez galtzea, azkenen hola paren geanen hori pasatzea, burua galtzeu batek, eta bestiak aurri hartzea jo, eta egia da, etzeola oso txukun arrauniteko, baino asmatu deula. Eta beste bandera bat, eta hori garesti daudela, Bai, gioz da, garestigo. Bueno, gozatu eta eskerrik asko, zorionak. Vale, venga, agur. Nahiko esan digu Nadetek, horre Hondarribiarekin zer gertatu den, eta irteeran galdu dutena guk korronteari bezala egotzi dugu, Mikel, batez ere, oraindik ere nahi badak gure alderago, erabat, Pasaiatik, ipar-ekialdetik haizea eta itsasoa, eta ateratzeko lehenbiziko kaleak, bigarrengoak, babes gehiago duela. Uretatik antzematen dela hori dana ondo, lehorretik guretzat zailagoa. Korrontearena, hemendik, ia ezinezkoa. Eta biak bat eginda, oso baldintza kaskarrak hasiera horretan. Eta berak aipatu du, Hondarribiarren gelditze horrek zorrerazi dio egonezina, eta eskerrak arraunlariek ez didatela kasurik. Bai, eta mea kulpa ere aitortu du, berak ere fuera esan omen du, Hondarribiarrak geratu direnean, hala ere, abantean jarraitu denean, hainbestean. Patrontzarako ere gaur, egun bihurria, gogotik bihurria. Hor, garbi ikusi dugu azkeneko luzean,
Arraun Lagunak zekarren norabidea, beharra da estriborrerago bezala, Orio zuzenago, gaur patrontzarako bete-beteko eguna. Eta Oriotarren posa, dudarik gabe, haundia, besteak beste, zailkapen nagusian 19 punturekin kokatuko dela Orio. Baina, ikus dezagun, aldez aurretik nola ditugun datu orokorrak. Oriok 11.24-76, eta pentsa ezazue, Ziaboga egiterakoan azkarrenak izan dira, tartea ipagarriekin gainera, eta gero metroak, egindako metroak konparatzen baditugu, baita ere koska handi xamarra. Koska handi xamarra, Arraun Lagunakek 19 gehiago. Bueno, estropadaren aldatzea ere, segun zekale duzun, eta gaur, derrigorrezkoa zen. Hori da, beti ez, baina gaur, guk ikusitakoa eta datuek diotena, bat datoz, alegia, Ziabogan, Arraun Lagunak barkatu eta Donostiarrak denbora galdu dutela, eta gero estropada eremua gurutzatzen, metro gehiago egin behar izan dituzte. Bueno, eta zelkapen nagusian, Oriok 19 puntu ditu, Donostia Arraun Lagunak 16, Donostiarrak 9 eta Hondarribiak 6. Eta benetan pausu garrantzitsua da hori, eta hor laugarren bandera agertu da, banderak 3 eta jardunaldi bat, azkenean borobila izan zena, haientzat Galizian, 4 punturekin, baina banderari gabe, Galizian, Koruñan bandera bakarra banatu zelako. Eta patroien zelkapenean Nadeta Agirrek 3 puntu gaur, Andrea Astudillok 2, Nerea Perezek 1, eta patroien zelkapenean Nadeta Agirrek orokorrean, 13 puntu ditu Andrea Astudillok 8, Nerea Perezek 7, eta Inder Paredesek 2. Bueno, eta hementxe da, Iñaki Arostegi jauna, arratsaldeon Iñaki. Arratsaldeon. Bueno, zorionak lan egindakoa hau ere, sufritutakoa, baina garaipen ederra. Bai, eskerrik asko. Bai, egia esan, uste dut, oain arteko estropa ezberdina, ez? Oain arte beste 4 estropaetan irteeran guk hartu genuen aurria, lekeition geho behaiek pasasi gute, baina bizkat, ez? Guk hartze genuen aurria lehenengo txampan, eta gaur, lehenengo txampan Arraun oso indartzu atera da, abantaila atera du, 4-5 segundu atzetik jarri geha, baina, bueno, uste dut horre, oain meritu handiago ematen dula garaipena, ez? Neskak ez dute burua galdu, palada aurreak ajundia, eta ja, kanbora ni uste dut puntetatik kanbo ateaganen horria pixkanaka abantaila jandio, eta Ziabogazken lehenago iritsi geha, ez? Eta gero, bueltan uste dut izugarrizko estropa izan dela, oaintxe pare, oaintxe bat aurretik, oaintxe bat atzetik, eta, bueno, isla pare hori pasa deunen olatutxoi aprobetxatu deu, eta hor uste dut estropa hor erabaki deula 2 segunduko abantaila horrekin, eta oso posik egia esan. Erki, zorionak, gozatu, ea mutila nola moldatzen diren gero. A ber, gerokoak, eskerrik asko. Erki, hor dituzu emakumeak orantxe bandera hartzen, eta bandera jasotzen dutenean, orduan itzengo dugu Itziar Eguren, Donostia Arraun Lagunakeko presidentearekin, hortxe dira eta orain Oriotarrak bandera jasotzen, eta poz galantarekin. Estropada berezia izan baita gaurko hau, estropada esan genezake arraro xamarra, Ibon. Bai, bueno, batez ere Oriotarren ikuspegitik, atzetik atera direlako, eta pasaden astean ere izan genuen, kirolean Arraunean bertute bat izaten dela, okerra zuzentzen jakitea. Ez, okerra egin dutelako eta gaizki atera direlako. Alaxe, ateratzeko lehenbiziko kale hau hobea da, eta askotan burua galtzeko, hor Nadetei nahikoa esan du, ez da asko behar, eta hor jakin izan dute, tenploso eta patxaraz mantentzen. Hor ditugu, Oriotarrak elastikoa jasotzen, baita ere banderak, bere saria, txapela, lehen kaian, garaiz etortzea gustatzen zaiguta pixkan saltzan dibiltzea, eta Nadeti galdetu diot, alai gero benetan Koruñan, eta bakizu ze gertatzen den, alako ilusia nuen, alako gogoa, banderak irabazteko, eta banderak astintzeko, eta oain, posposik, banderak jasotzeko momentu horretan, eta guztiz ulergarria, Ibon, joan zen urteko lan gordin horren ostean, ez da? Bigarren. Uste dute Itziar Lasagaztiri irakurri diote aste hontan. Lehenbiziko bandera irabazi zutenean liga hasieran. Estileron datu ez dakit, baina Orioren 220 edo 221 garren estropada izan omentzen. Eta bakarra irabazteko 221 atzetik. Jo behar izan zituela, pentsa, kortak ere aztontan albiste iturri izan da, bat irabazteko zenbat galdu behar izaten dian asko, eta itortzen dut alaxe da, Arraunean. Hor dugu!
Oriotarren patroian Adet Agirre bandera astinduz, garaipen ederra lortu dute, lehia bizian izan dute Donostiarra lagunak, hauentzat etxekoak izan da, Donostiarrak, estropada oso berezia zen, baina beti izaten duguna, garaipena bakarrak ospatzen du, eta hori gaur Orio izan da, eta zailkapenean ere, 3 puntora joan da diferentzia, eta bekaldetikan ere, Ibon, 3 puntuko tartea dugu, Donostiarra eta Hondarribiaren artean, eta liga honetan, 4 traineru lehian ditugun liga honetan, oso zaila da puntuak errekuperatzea, eta 3 puntuko tartea arriskutsua da Hondarribiarrentzat. Hori da, oso esanguratsuak oitik bezala behetik gaurko estropadazterako 2 puntuko aldea zegoen, eta orain pentsatzen ari naiz, diferentziak eta ikusita, Orio Karrauni, segundua eta 86. Ziabogan 2 markatu dizkigu, batetik, Ziabogak ondo hartzearen garrantzia, eta besteak, gaurko banderak puntutan ere zenbat balio du. Ez baita berdina, 3 puntuko aldea edo bakarreko. Gora Arraunak, zorionak Orio, eta zorionak baita ere, Donostia Arraun lagunaki, hemen dugu Itziarreguren presidente. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zorionak zuei ere estropada ederra egin duzue. Ez da garaipena lortzea etxean, hori ikaragarria litzateke, baina hurbil ibili zarete, oso hurbil. Bai, oso estropada polita izan da, nik uste punta-puntakoa eta pozik egotekoa dela. Hortxe gaude eta laguntzen dutenian kaliak eta goguak eta olako toki bat etxean gaude azkenian da. Gure honena eman genion, etxean guztia gaurko bandera, baina hori jotarrak irabazi dute eta zorion du. Bat baduzu, irabazita demoraldi honetan, joan zen urtean beranduago heldu zen, eta ikusten da, garaipenetik hain urruti ez zaudetela. Gaur, horren momentu batean Andre Astudillo kontzia pixka bat kontrolatzeko gora beratxoa izan du, eta baina hala ere errekuperatu, eta bukaeran hori izan zarete, azken txampan, olatua zeinek hobeto aprobetxatuko hori jorekin, ez? Bai, nik uste dut dela irakurketa, ez? Akatsak egiten jarraituko dugu, baina jakitea zeintzu dian, zuzentzen joan, eta hori jon urbildi eta bakigu. Gauzak ondo egiten baditugu eta oso ondo, hori joka apurua pasatuko itula. Erki, eskerrik asko, eta segin dartxu. Eskerrik asko. Itziarreguren azalpenak, eta hori jotaren garaipen baliotsua gaurko honetan, emakumeen lanarekin bukatu, eta bagoaz orain iragarkietara, Jaun Andreok, irudirik onenak ikusita, eta iragarkien bueltan, hementxe izango gara gizonezkoen banderarekin.